Solimizerik ikasiko ditu orain abesti parea, ikasiko du, eta etorriko gara, ordu erdi inguru iraungo du. Bueno, ikusten dozuenez, gaurko ekitaldi hau ez da ohiko aurkezpen normal bat, eta, bueno, esan behar dugu gaur hemen gagozela, eta ondo pentsatu eskero, duela gitxi, imaginatzeko zaila izango zen leiteken, edo zaila izango zen zerbait aurkezteko gagozala, ez? San Mames bezalako zelai bat, beteta, euskarazko ikuskizun baten, hemengo ekoizpen eta talentuagaz. Eta ez, egun baten bakarrik, bitan izango da hori. Ekainaren 19an eta ekainaren 20an, egun garrantzitsuak izango dira biak. Etorkizunean, behin pasata, seguru, gogoratuko duguzanak. Mitoaroa 3 biziko dugu, zetak eta pello reparazen eskutik, eta San Mames beteta gainera. 80.000 persona, baino gehiago. Etorkizunean, gogoan izango dugu datak direla dinot, urte askotan euskarazko musika esenatoki txikietan edo kasurik onenean ertainetan mugitu dalako. Ez gendun esparru handietan eta estadioetako kontzertu jendetsuetan imaginatzen. Eta aldi berean baita, San Mames musika agertoki gisa hartzen gendunean, kanpora begiratzen duen orain arte. Nazioarteko talde handietan pentsatzen gendun. Hemetik pasa dira, danok ondo dakizue moduan, Metallica, Muse, Rolling Stones, AC/DC, Guns N' Roses, eta hori dana ondo dago, kontzertu itzelak ikaragarriak izan zirelako. Baina, badakizue, orain dela urte batzuk, beste pausu bat ematea erabaki gendula. Formatu horietarako ere, formatu handietarako ere, geurea denaren alde egitea erabaki gendun. Orduko ibilbide hori Fito eta Fitipaldizekin hasi gendun, Gatibu lagun eukela, eta horrekin, ekitaldi horregaz, zer egiteko gai garen ikusteko beste modu bat izan zen momentu ura. Bide horrek, orduan hasitako bide horrek aurrera egin dau, eta duela hilabete batzuk ETS-ek 3 bider bete ban Bizkaia arenako pista, 45.000 persona bilduz. Gaurkoan, beste urrats bat gehiago emango dugu bide horretan. Apustua barrituko dugu eta zeteakekin egingo dugu. Gure kulturan oinarritutako euskarazko proiektu batekin. Gure nortasunetik eta proposamen garaikide berritzaile eta ireki batekin hain zuzen. Guzti honek, egingo dugun honek esan nahi argia dauka. Gure kulturan sinesten dauen, bere kultura baloratzen dauen, eta bere talentuan konfidantza daukan gizarte batez ari da. Baita, bere hizkuntza balioan jartzen inplikatuta dagoen gizarte batez ere hitz egiten dau egingo dugunak. Hizkuntza gure nortasunaren parte dauena eta gainera eguneroko bizitzan espazioak irabaziz, baita lehen presente ezegoen eremuetan ere aurrera egiten dauena. Estos conciertos, desde luego, son una demostración muy clara de la capacidad de nuestra cultura para conectar, para emocionar y, desde luego, está a la vista que también para convocar. De que cuando creemos en lo nuestro somos capaces de llegar muy lejos y de que el uso, la presencia y la visibilidad del euskera crecen cuando la incorporamos con naturalidad a todos los ámbitos, también a los grandes escenarios. Estos conciertos también hablan de nuestra identidad, de una identidad con raíces profundas, pero también con una mirada abierta, de una manera de hacer que combina tradición e innovación, de saber transformarse sin perder lo que somos, lo que es. Eso es lo que aportan Pello y Zetak con este espectáculo. Horregatik, biziko dugunak musika gainditzen dau eta adierazpen kolektibo bihurtzen da. Hemen dugun talentuaren, jende askoren eta norgaren ahaztu gabe aurrera egin nahi dauen gizartearen konpromiso partekatuaren emaitza da. Honexegatik guztiagatik, Bizkaiko Foru Aldundiak proiektu hau lagundu nahi izan dau eta posible egin. Alegin handia da, baina merezi dauela uste dugu, ez daukagu inongo zalantzarik.
gure kulturan, gure hizkuntzan eta gure gizarteak gauza handiak egiteko daukan gaitasunean sinestu egiten dogulako. Bizi dugun une hau bultzatu nahi dugu, gure musika eta nortasuna espazio barrietara eramaten ari diren artisten belaunaldi barri baten eskutik iritsi dan loraldi kultural hau auspotu egin nahi dugu. Eta jakina, horrelakorik ezin leike posible izango eszenatokian gainean egongo direnak gabe, Pello Reparaz eta Zetak talde osoaren talenturik gabe. Oso eskertuta gaur hasteko hurbildu den jende guztiarekin, hor begira ditugu oraindik, eta bada modu batera bestera, zerbait gertatzen ari den seinale, ez? Nik esan beharra dut ari naizela pertsonalki garai nahiko onirikoak bizitzen, nago puntu batean non ez daukadan denbora gehiagirik agian eseri eta aztertzeko zer jasotzen ari den, nola ari garen hau bizitzen, nola ari garen movida guzti hau kudeatzen ere. Uzut ez dela gauza erraza, ikuskegi pertsonal batetik. Lantaldeari dagokionez oso pozik eta oso lasainago, ze egia da osatu dugula zerbait oso, lasaitzen dagoen lantalde bat, inguruan topera daudena, benetan sinisten dutena proiektuan, ez? Eta hortaz ari gara, hau da, gaur ere horrek berak, ideia horrek berak egarri gaituena, ez? Sinisten dut horretan, sinisten dut. Ari garela bestelako espazioak hartzen, guk independenteki egingo dugu estadioko produkzio batez bi, eta hori ez da gauza erraza, ez da gauza makala. Benetan esaten dizuete, lehen aldia da, noski, hau egiten dugula. Ez daukagu gainera mitoaroaren formatuan erreferentzia gehiagirik, hortik, nondik ikasi, nondik ari gara bide bat ezagutzen gutxinaka, ez? Bat nugun pauso bakoitzarekin, ez? Eta, claro, independenteki diodanean da gu eta gure jendea, ez? Gu geure lantaldearekin ari gara lanketa hau egiten. Orduan, hor, noski, hartzen du, eta euskaraz. Orduan, horrek hartzen du, nik uste dut hartzen du plano are bereziagoa, egin ditzakegun adiskidetze horiek, ez? Nik uste dut sanoa eta ezinbestekoa dela Zetak bizi duen momentu honetan instituzio publikoak ere horregotea, ez? Ze benetan esan behar dizuet eta akazonkita, oso komplikatua da estadio batean kontzertu bat antolatzea. Eta ez kontzertu bat, egiten ari garen movida guzti hori, ez? Orduan, ni momentu honetan benetan sinisten dut, Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik jaso dugun laguntzarik gabe, Mitoaroa 3 posible izatea ezinezkoa litzatekela, ez? Orduan, horregatik gaur hemen, nik alde horretik eskertu nahi dut, eta deialdi egin nahi dut ere, bestelako, eskertu noski Foru Aldundia, eskertu bestelako laguntzaile eta patrozinatzaileak baditugula, ez dira nagusiak, baina baditugu, eta horiei ere animatu Euskal kultura babesten, bestelako proiektuak gero eta gehiago daude Euskal Herrian, pasada bada, nolari den dena mugitzen, eta uste dut sanoa dela eta beharrezkoa dela, hori baita ene iritziz, instituzio publikoen funtzio nagusia, ez? Horregotea behar denean, eta nik uste dut, horrek ekarriko ditu gaur hona, pozik nago, aldi berean pixka bat urduri jartzen hasia naiz, noski, 2 hilabete baino ez dira falta. Lantaldea, espero dugun lantaldea, denetara 700 pertsonatik gorakoa izango da, orduan honek ere kudeaketa mailan refuerzo ikaragarria izatera behartu gaitu, ari gara hori kudeatzen ikasten ere aldi berean, ez? Eta guzti horrekin ere arro uste dut, erronka handia dugula, esku artean, eta esandakoa, denen artean, modu batera bestera, lortuko dugula, ez? Showari dagokionez, hain nago murgildua showaren sortze prozesua maitzen, baina oraindik ere gauza berriak, hasi gara departamentu buru guztiekin lanketa sakonagoak egiten, azkenean badakizuen Mitoaroak. Musika talde baten lantaldea baino zinemako departamentuekin egiten duela lan gehiago,
Eta orduan, ja sakonki ari gara lanketa egiten geure departamentu buru guztiekin, showa ja fintzeko, ez? Proiektu honek duela, Samamesek guk lorea deitzen diogu, uste sarezeletako termino badela, baina da, bertan ikusi eta bertan jazoko denaren gainetik, azpitik, inguruan dagoen, unibertso oso bat dauka Mito Aroa 3. Unibertso oso bat. Gaur ikusi dugun performantza bada horren parte ere. Hau da, gaur kontatu diren zenbait gauza, dira Mito Aroari referentzia batzuk, baina badira adibidez, Mito Aroa berarekin loturiko zenbait dokumentu eskuratzeko beste bide batzuk. Zuzenekoan ez direnak ikusiko. Hau da, zalegoak izango du jolasteko aukera ere hemendik Mito Arora. Eta benetan murgildu nahi duenak, izango du aukera deskurritzeko bertan estenan ikusiko eta ulertuko ez diren zenbait gauza. Eta hortik ere referentziak ulertzeko. Eta hau da, unibertso komplexua da Mito Aroa 3. Hor nik uste dut hori alde handia dela Mito Aroa 1 eta 2rekin. Mito Aroa 1 eta 2 bazuten unibertso bat, baina orain asko ampliatu da. De hecho, lantalde bat dugu, lorearentzat, ez? Lantalde bat dugu showaren inguruan egon daiteken mistelania erraldoi bat sortzen momentu honetan. Eta orduan, uste dut horrek ere berezi egingo duela showa. 2008an ambientatuko da, bai Orwellen zalea izan naiz txiki-txikitatik, agian Iturralde, gure filosofia irakasleak porbena sartu zigulako bere garaian, baina bai, beti izan dut hori, urte batzu pasata berriz irakurtzen dut, eta bueno, referentzia horretan badago nire distopien mundura hurbiltzeko green bat, ez? Showari dagokionez, bueno, distopia honek badauzka distopiek izan ohi dituzten elementuak, baina ez hain ohikoak izan daitezkeen beste batzuk ere, ez? Adibidez euskara. Euskal Herri, euskalgintzatik eta euskaltzale hone ikuspegitik distopia bat irudikatzen dugun aldiro automatikoki imaginatzen dugu euskara galdu eta gero geratuko den hori, ez? Kasu honetan ez, distopia bat da, badago kontrol poblazional ikaragarria gauzatzen duen sistema bat obran, eta sistema horrek zer egin du euskara txertatu egin du sisteman bertan, ez? Eta euskara erabiltzen du, modu eta bestera, euren kudeaketa IA robotika eta 2084 egon daiteken abantze guzti horren erabilpenaren eta jazarpen horren hizkuntza ofiziala euskara izango da ere. Orduan, hor badago joko bat, hor dago zerbait, badaude bestelako mezuak ere obran zehar. Bueno, creo que estamos viviendo un momento muy dulce con Zetak. Yo lo estoy viviendo evidentemente desde mi perspectiva personal y así como a veces es complejo pues digerir ciertos asuntos, toda esta movida, creo que estoy aprendiendo un poquito a convivir con este ruido del que hablábamos antes y creo que estoy llegando a un punto en el que estoy sabiendo ya disfrutar de estas cosas, ¿no? Entonces, pues estoy muy contento de que podamos hacer un espectáculo de estas características en el que vayan a trabajar activamente más de 700 personas. Es para mí una auténtica barbaridad, pero estoy muy contento porque el equipo de trabajo es increíble y las alianzas que estamos tejiendo son increíbles, que al final lo que hemos hecho hoy es venir aquí, de alguna manera, a hacer una rueda de prensa oficial, porque Samamés Mito Aroa 3 no la ha tenido hasta el momento, y manifestar de alguna manera la alianza más importante que hemos hecho, que es por parte de una institución pública, el compromiso que ha mostrado la Diputación de Vizcaya para apoyar este proyecto, que ha sido un compromiso sustancial y total y absolutamente necesario también. Quiero decir, somos un proyecto que canta en euskera, que no tiene una estructura de una multinacional detrás, por lo cual tiene que aprender a hacer su camino por sí mismo. Y entonces es algo complejo y es algo que requiere, efectivamente, organizar un concierto en un estadio es una movida terrible, que sabíamos que era una movida, pero nos hemos dado cuenta que era una movida mucho mayor de lo que pensábamos. Y efectivamente, sin que las instituciones estén a la altura, algo así no se puede hacer. Es para ahora, para celebrarlo hoy, pero para tenerlo en cuenta también para futuras ocasiones. Así que nada, dar las gracias al público también por todo esto que está pasando y decir que estoy muy agradecido.
Zingertu gauden, sentitzen alden amaiurren. Hori diote, baikorrinen, bukada joie. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, takantua biona. Dekadina osteguna Identasunaren bosera maile Xoria mugare bestalde jantzia dute doinu dotorez gaztelu gatsu. Estali dute larrumbera ere kantu lirainez. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, takantua biona. Itxasardia testigu da, zeuen urratxa berea da, zurera teona. Zalgara xorieri Zoriren txoroak izango betiko zurrago gara izango xoriekin mintzatuz gehiago. Zure zauria nirea da, takantua biona. Itxasargian testigu da, Zeuen urratxa berea da, bezunera deona. Mila esker, bendio, benetan, Mila esker.